Egun on guztioi. Eskerrik asko etortzeagatik. Ikaslan Bizkaiak antolatutako laugarren podcast honetan berrikuntza eta ekintzailtza lantzeko asmoarekin bildu gara. Nirekin batera, Arantza eta Eduardo, baina hauek aurkeztu aurretik gure nuke datu batzuk aipatzea. Duela gutxiko datuen arabera, korrelazio estua dago berrikuntzaren, ekintzailetzaren eta ikaskuntzaren artean. Ekonomia, lankidetza eta garapenerako antolakundeak egindako azterlan baten arabera, ekintzailetzarako ingurune egokia sustatzen duten ekonomiak berrikuntza eta hazkunde maila handiagoak izaten dituzte. Horrek azpimarratzen du pertsonek ideia berriak sortzeko, aldaketara azkar egokitzeko eta prozesuan etengabe ikasteko duten gaitasunaren garrantzi kritikoa. Beraz gaur, berrikuntza prozesua eta ekitzea berez etengabeko ikaskuntza bidaia dela aztertzen saiatuko gara. Bidai horretan, ekintzailek trebetasun berriak eskuratzen dituzte, erronkei aurre egiten diete, eta beren esperientziak ezagutza baliotsua bihurtzen dituzte. Esan bezala, nirekin batera Arantza eta Eduardo, berrikuntza eta ekintzailetzari buruz berba egitera datoz. Arantza, nire ez gara dagoena, Arantza Álvarez Rubio, urratz bat proiektuan sartuta dago, teknikan, bera da enpresa sortzeko berrikuntza aplikatuko teknikaria, ezta? Bai, alaxe da. Eta, nire ondoan dagoena, Eduardo Aginako, Bilbao, Andramari Lanbide Heziketako ikastetxe integratuko irakaslea, eta Liberean zuzendaritza taldeko kidea aldaketaren bultzatzailearen ardurarekin. Biontzako galdera bana, oso labur, astearren zelan, Arantza, zuk zelan ikusten duzu, badaude ekintzailerik Bizkaian? Kaixo, egun on, Kepa eta Edu, bai, ekintzailetza Bizkaian asko lantzen da, zorionez. Denbora pilo bat daramaguten ikatikan lantzen ekintzailetza, baina gure partetik kanpo be, enpresa asko sortzen dira. Gainera, ekintzailetza teknologikoan edo berrikuntzan pioneroak izan gara, lurralde honetan. Hasi ginen ekintzailetza teknologikoa bultzatzen beste lurraldetan baino arinago. Orduan, esan daiteke baietz. Eduardo, eta zu, gu biok ezagutzen gara aspaldianik, ezta? Gainera, nik uste dute bere garaian justo arlo honetan ezagutu ginela, ekintzailetzan, ezta? Zenbat urte daroazuz mundu honi lotuta? Asko, nik uste dute hasi nintzela 2008an, Txurdina Artaben, ekintzailetzan. Hortik igual bizpahiru egon nintzen beste rollo batean, eta gero ja aldatu nuen institutua, eta Andramari beste 6-8 urte daramat dinamizatzaile arduraduna. Oso ondo. Hemen teknika aipatu dugu, agian esan beharko geunke Euskadiko Lanbide Heziketaren ikerketa aplikatuko zentrua dela, horretan egiten duzu lan zeu Arantza, Lanbide Heziketako zentroetako eta enpresa ehuneko ingurune ekonomikorako berrikuntza lantzen du, batez ere arlo bi ildotan, bata tekagune, agian beste momentu batean izan alda aukera beste podcast berri bat sortzeko, eta bigarren hildo edo arlo hori ekimen ekintzaileak izaten dira. Eta azken honetan, urrats bat proiektua dago sartute, enpresak sortzen laguntzeko programa izanik. Bai esan behar, gure ekoizpen sarea etengabe eraldatu da teknologia berriak bultzatuta, eta ondorioz ekimen eta proiektu estrategikoak garatzeko ezinbestekoa dugu Lanbide Heziketan. Lanbide Heziketako lehentasunak eguneratu eta Euskadiko berrikuntza estrategiarekin lerrokatzea funtsezkoa da aberastasuna eta ongizatea sortzeko ingurune estrategiko espezializatuen sorrera bultzatuz.
Orduan, lehendabiziko galdera agian argitu beharko geunke, zer dan urrats bat. Orduan, zuri igual dagokizu hobeto, bai. Zer da urrats bat? Urrats bat sortu zen ja aspaldian, oso programa esan aldugu zaharra dela teknikan, 20 urte baino gehiago duena, eta bere helburua izan zen hasieratik enpresak bultzatzea. Orduan hasi ziren zentru batzuk, irakasle batzuei liberatzen zaie ordu batzuk bere funtsezko ordutegian, eta erabiltzen dituzte ordu horiek laguntzeko ekintzaileari. Zera da, enpresa bat sortzeko prozesua ez da erreza, ez da batere erreza, eta behar dute laguntza. Normalean gazteak izaten dira, batzuk esain gazte, baina normalean gazte bat lanbide heziketatik hasita sortu nahi baldin badu enpresa bat edo negozio ideia bat baldin badu, laguntzaile bat behar du bide horretan, emozionalki, teknikoki baita ere, bide moduan garapen agentziekin hitz egiteko, hori da funtsezko helburua. Esan daiteke gaur egun, asko hasi da programa hau, 75 zentru gaude sartuta, 3 lurraldetan, Bizkaian dago zentru gehiago, baina egia da bai populazio gehiago dagoela ere Bizkaian. Eta gaur egun, 1000 baino gehiago enpresa daude bizirik programa honi esker. Beraz, nire ustez, arro esan aldugu, programa funtzionatzen ari dela ondo. Eskerrik asko, bai, egia esan ondo ezagutzen duz, garai hartan, neu hasi nintzen bai horretan, goatzen duzelan duela 22 urte urrats bateko sarea sortu zen, 5 ikastetxek bultzatuta. Momentu hartan gu ez genduen sartute hor, baina 2 urte ondoren gu San Jorge, ni ez naz aurkeztu, agian hori beha aurkeztu beharko nintzateke, nik epalegarretan az, San Jorgeko zuzendaria eta ikaslanen momentu honetan lehendakari ordea. Esan bezala, momentu honetan, programa oso berez esan, nahiko arraroa, ze inork ez zeban egiten olakorik. Disruptibo. Oso disruptiboa, orain denok ez zuten da, kaso guztiak disruptiboa direla, baina bere momentuan holan izan zen. Eta hasi ginen, goatzen dut, orain ja jubilatuagoan irakasle bategaz, ni berarekin lanean, eta bera hasi izan bultzatzen, Amador García, eta oso kurioso zen, erakarri dituzten hainbat horretan sartzea, eta oso gustora egin eban lan, ez dakit zenbat urte, 5, 6, 7 urtetan horri bili ginen izatez, momentu horretan sortu gendun gure instalazioetan lehendabiziko biberoa edo aztegi hori, enpresa aztegia, eta sekuloko arrakastarekin. Eta, ibilbide kurioso izan zen. Nik gehituko nuke, ekintzailetza ekosistema ulertzeko Bizkaian, 3 maila igual daude. Bata izango da urrats bat, izango da udalak, Bizkaiko Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza. Orduan, urrats bat dago kokatuta Eusko Jaurlaritzan. Daukagu bi mota, bata da urrats bat, eta gutxi gara bada ez arautuan, formakuntza ez arautuan. Gero daukagu barruan ikas enpresa, da arautuan, eta hori da Eusko Jaurlaritza. Gero daukagu Bizkaiko Foru Aldundia, hain daukagu programa batzuk. Dema, enpresari, provider, eta hortik irtetzen dira enpresak eta diru laguntzak eta azken arloa igual izango da udaletan. Udala txikia bada agertzen dira behargintza. Bai, behargintza, bai. Hori gutxu gara ezagutzeko ekosistema. Ekosistema, bai. Nik beste ikuspuntua deket ez da kontrakoa dinote. Ni beti pentsatu izan dut maila bira egiten genuela, jolasten genuela, ezta? Bata zan saiatzea, irakastea edo ikastea, azken finean, zelan sortzen den edo zelan sortu daiteken enpresak,
eta hau da gure ikasleekin, ikasleek egiten dabe ikasenpresaren bidez, hori da kultura hori bultzatzen, baina azken finean horrez dira sortzen enpresak. Enpresak sortu ez dira sortzen. Bai sortzen direla beste pauso bat eman behar dute. Maila batera igotzen garenean. Habe, futbolarekin parekatuz, lehengo maila eta bigarren maila. Lehengo maila, hau beste kontu bat da. Hemen sortu egiten dire enpresak bere produkzioa, dira autonomoak, eurek sortzen dabez, ez gara guk ikastetxeak sartzen horretan, baina hortara heltzeko bai beharrezkoa dela, aurretiko guzti hori lantzea. Ikasenpresaren bidez, edo beste erakunde batzuen bidez be. Urratsat programa sartzen da ikasleekin, ja behin erabakitzen dutenean ideia bat dutela, benetan ideia bat, ez da bakarrik klasean gainditzeko ikasgai bat, hori be importantea da, kultura sortzea importantea bada, hau da kulturatik kanpo, egin dute ja da ikasenpresa ikastaro hori, edo jolastu dute enpresa bat sortzen, gezurrezko enpresa bat sortzen, edo joan dira feriara, baina batzutan pasatu du denbora edo batzutan ezain beste, eta erabakitzen dute, ez dakit, negozio ideia bat izan dutela eta aurrera eraman nahi dutela, bai. Eta batzuk oraindik dira ikasleak, eta beste batzuk joan dira zentrutik, baina gogoratzen dute dinamizatzailea, ze dinamizatzaileen papera oso importantea da, eta oso erakargarria ere bai. Eta orduan itzultzen dira zentrura laguntzaren zain. Hori da bide arruntarena, nire ustez. Normalean nik hori ikusten dut, behintzat horrela gogatzen eban. Ikasleak hemen ikasi egiten dabe, aukera bat dagoela, ez beste enpresa baten menpegotea edo batentzako lan egitea, baizik eta norberak ideia bat sortu gure badao enpresa modun, aukera badagoela eta bide bat erraztu egin aldiogula gure programen bitartez, urrez baten bitartez. Eta zuk aipatu duzu, ematen dago bakarrik goizeko edo, behintzat hezkuntza zikloetan dauden ikasleekin sortzen dela, baina kasu askotan, eta nik horrela ikusi dut, kasu askotan, lanbideko ikastaroekin, bere garaian hobetuz ikastaroiekin, hoien gana hurbiltzen ginela, azaltzea, egunen batean, gure bat sortu zer edo, behintzat hemen badagoela olako estruktura moduko bat, non erakutsi aldogun, edo behintzat lagundu aldogun, bideratzen ideia hori azken finean enpresa bat izatera. Ezaraututako ikaslegoa helduagoa izaten da normalean, eta hor posibilitate gehiago egoten dira. Orduan, komeni da, urrats bat dinamizatzailea izan da, hurbiltzea ezaraututako ikaslegoari, ze hor errezagoa da ideia hori piztea edo laguntzea edo... Batez ere, eskarmentua, dirua, momentua, adinarekin, errezagoa egiten da. Ez dakit, zuek izan duzuen kasuren bat, non ikasleek eurek gelan bertan sortu ideia hori eta ikasketak amaitu ondoren muntatzea enpresa. Ez dakite hori horrelako hori gertatu diatzuen inoz? Bai, nire kasuan mehatzari edo minero blockchain arloan egin zuen enpresa eta praktikak eta hori egin zuen ikastetxean eta muntatu zuen eta oso ondo. Gero ja kontratatu zuen enpresa batek bizpahiru urte gerago, baina egin zuen institutuan. Eta badaude beste batzueko lan teknikariak elektrizitate arloan niko garatzen dut zure kasuan egon zinenean Txurdinagan, olako elektrizitate arloan sortu zutela enpresaren bat, eta nik uste momentu horretan ikasleak zirela edo... Aitor zen, han geneukan bi kasu, bata zen Aitor eta gero, gainera, niretzat kasu hau interesgarria da, berak egin zuen autonomoa zaintxoko bere umeak. Orduan, berdintasun aldetik orain dela 15 urte zen, berdutagia finkatu zuen usteko eta hartzeko umeak eta hori. Eta hori zen kasu bat elektrikari eta gero hartu ziren beste hiru elektrikari Txurdinagan eta egin zuten lehenengo
enpresa eta gero denda bat hartu zuten, bai. Claro, nire kasuan goazen dozelan ematen genduan ez enpresa eta modulo hori ematen genduanean bere garian zan beste administrazio eta beste izen bat zeukan, eta hortik sortzen ziren bebai ideiak. Eta nik horatzen dut, enpresa bat sortu zutela, kooperatiba bat sortu zutela, hor bertan urte horretan, 5 ikasleek euren artean, oso ondo moldatzen ziren, sortu zuten lehendabiziko enpresa bat, zala energia berriztagarri lotuta, instalazio fotovoltaikak begira, aspaldi, dinot igual izango dira 20 urte. Eta sortu zuten 5 ikasle hauek, Maitxu bezain laster zikloa, Maitxu bezain laster, montatu zuten, eta ibili ziren urtetxoak horretan, takit, 4-5 urte jarraian egon ziren lanean, eta gero, bueno, azkenean, momentu horretan ezen antza egokiena arlo horretan, sortu zen modan dagoelako, eta gero, azkenean, elektrizitate instalazio arruntetara moldatu zirenez, azkenean, batek ez eban gure, desegin zen enpresa. Ekintzaileza prozesuan asko ikasten da, nahiz eta enpresa ez... Kurioso da, ze momentu honetan, horietariko ikasle bat, irakaslea da berton, gure ikastetzean. Begira zela diren gauzak, azkenean biztean buelta asko ematen dauz, eta inoz galdetu dut, zu Andoni, zelan, bueltatu zara hain irakaskuntzara, nahiz eta, zure esperientzia izan, eskarmentu handi izan enpresa sortzen, gero beste batzuetzako lan egin zen duen, eta orain irakaskuntzan eta zelan ikusten da. Zuke garai hori zelan, igual txarto bizi zen duen, eta bere erantzuna beti izan da, egia zen, hasieran oso pozik, gero, zailtasun handiak sortu ziren, eta, baina, ez duela denbora galdutzate ematen denbora edo esperientzia hori. Beraz, azkenean esaten zu, Bai. Ardura dekogu, irakasle modun ardura dekozu, ikusten duzu zein gazte, sortzez sartuta duzela eta... Eta kaskatzen zara. Ia nondik atarako diren, ia ondo, doakion, ez dakit. Nik horregarako kasuak ikusi ditut baita ere. Nik teknikan lan egin baino lehen, egin du lan irakasle moduan eraikuntzan eta ostalaritzan baita ere. Eta irakasle bezala, eta batean urratz bat dinamizatzailea izan da, eta hori ikusten dira, bebai, adibide pilo bat. Zurekin lotutakoa, zure adibidearekin lotutakoa, gu izan gendun bebai irakasle bat, gremioen koordinatzaile bezala jarri zana, eta gaur egun irakaslea dana. Bai, prozesu horretatik pasatu du, oso posi jarri zuen enpresa, eta ondo zegoen, baina, bere bizimodua orain ezberdina da, helduago eginda, eta hain irakasle gisa dago, eraikuntza arloan baita ere. Gero, ez dakit zuei gertatu jatzuen ala ez, baina, guk hemen ematen dugu sortzi arlo profesional, sortzi familie, desberdinak. Eta gara, non eta etortzen atzu bat, ideia bateaz, eta ez dukela zer ikusirik ikasten ari danarekin. Igual bere afizioa dalako edo ez dakit. Horrek izan dozu ez? Bai. Bai, ez da? Asko. Bai. Ekintzaile bazara, bai, ekintzaile bazara ez dakaz. Izatez, ekintzaile bazara, lotute horretara, ez da? Bai, berdin da negozio ideia, baina zuk sortuko duzu enpresa bat. Batzuk nik ezagutu dut bat, nire zentroan konkretuki eraikuntzan, hor negoenean irakasle gisa, 3 enpresa ezberdinak izan zituena. 3 enpresa ezberdinak, eta jarraitzen du autonomo gisa. Azkena izan daia surfekin lotutakoa. Baina hasi zen eraikuntzan, gero traspaso bat hartu eban, traspaso generazional, elektronikarekin lotutakoa, eta amaitu du gustatzen zaiona egiten. Bere hobia enpresa bat izaten berarentzat, baina bere perfila zen. Eta zuntzako zer da bultzatzen dauena ekintzaile ezatea? Niretzako ekintzailetza da bizitzeko era bat. Orduan, eta behin eta berriz egiten ari gara,
ekintzailetza edo ekintzailea enpresa batean, baina erakunde batean posiblea da, enpresa batean barneko ekintzailetza. Adibidez, guk aurten enpresa iniziatiba emprendedora IE hori erosi dugu autobus bat, egiteko ez dakite. Bueno, hortik etortzen dira ikasleak eta irakasleak esaten, autobus honekin egingo nuke hotel bat, edo egingo nuke, ez dakiz zer, ideia horretan bakoitza da bere ekintzailea. Bere ekintzaile barruan dauka... Bai, autobusa ikusita daukat nik, oso... Baina denetarik erabiltzen da eta erabil daiteke. Galdera bat egetor, zuek uste duzue ideia oso, baina bikaina dana, danok esaten dutena besta, hau ideia da, zoragarri da, hau funtsituko dugu, nahi eta nahi ez. Hori nahikoa dela muntatzeko enpresa? Azteko, ideia bat ez da patentatzen, hori esaten diet beti. Ideia bat, da ideia bat. Nik egon naiteke lagunekin, ez dakit, garagardo batzuk hartzen eta kristolako ideiak sortzen jataz burutik. Baina benetako prozesua hasten da, zu lan egiten jartzen zarenean. Zelan eroan ideia hori praktikara. Ze motatako zailtasunak hartu... ez dakit izango ditut, hor hasten da benetan prozesua. Ideiak izatea, ez da zaila. Eta oso ideia antzekoak izaten dituzten batzuk ez dute sortzen enpresa. Eta ideia berarekin, batzutan badago beste bat sortu duela enpresa. Baina beldurra gauten da, ez da? Ez da gauten beldurrik hor, ez dut zut azalduko nire ideia ze agian lapurtu egiten duztezu, eta gero, agian zuk egingo dutzu. Ikusten duzu, uste duzu hori holan dala? Bai, egia da, gainera esan duzu lehen, garagardo bat edaten, eta ez dakiz, gure Urresbateko sarean Bizkaian egin zen boga garagardoa. Orduan, egitea garagardo bat, garagardo marka bat, denok buruan daukagu, egin zuten Bilbon. Bai. Eta oso ondo doaz, Bino eta nik ikusi doaz hemen, gauze berbaiten berrikuntza eta ekintzailetzari buruz, ez da, eta horrein burua etorri jat zelan gure biberoan, egoala ja enpresa bat sortute, eta bi bazkide ziren, eta batek zeukan bere buruan ideia, sekulako ideia. Eta ikusten eban bakoitzean ez eta zen, daukate ideia bat, sekulako ideia dela. Saldu egidazu, ez, osatzen baduzu, gero, zuzuk atarako dozu. Ales ditzen, Ales, zure ideia da, inork ez dutzu lapurtuko. Nik pentsatzen doan abentzat egian erratuta egongo naz, baina ideia ez da nahikoa. Ez da nahikoa. Behar dana da gogoa bultzatzeko ideia. Ideiak nik uste dut soberan duzela, hainbat. Eta edonak identifikatu aldu... Baina ekintzaileak falta egiten dira. Bai. Kasu honetan, azkenean, esan da, maitxarren historioa, behin, konfidantza handiagoa zeukanen negoaz, ez hausten, azalduko dutxut, ideia hau, begira. Eta zan lotuta motorekin eta imenekin eta horreko kontuekin, justu nire arloko ezagutza kontuak ziren, ez da? Eta ez hausten, hau da nire ideia. Eta ikusi bezain lehazte esan hautzen, hori zinezkoa da. Hor txarto dugu zer, ze horre legearen, fizikalen legearen aurka doa. Beraz, ez galdu denporarik horretan. Berak horri buruz ezekin, askorik, baina pentsatze eban, zuen sakondu nahikoa, eta landa guzti bere buruan egoan, ideia hau sekulako azala, eta inori ez diote zango, esaten badiote batemati, honek lapurtuko egingo. Eta arreza hostik, ni behintzat nire ikaslekin esaten, zuek ideiak, zabaldu edon hori. Bai. Bueltan etorreko jatzu ideia hobeagoak, sigur. Zedano gure dugu kontrastatu horiek ideiak, eta dano dugu ideian bat horren idei hori pegak atatzeko. Hori sortzen bada naturalki, errezago konpondu aldozu. Eta gizartean hutsune bat ikusten denean, ideiak sortzen dira hutsune hori nolabait konpontzeko, eta oso ideia antzekoak oso leku ezberdinetan.
Orduan batzutan proiektu oso antzekoa lantzen ari dira, bi zentru ezberdinetan bata bestetik oso nahiko urrun daudenak. Eta promotore horiek ez dira egon elkarrekin, ez diote bata besteari ideia lapurtu. Gertatzen dena da, ideiak sortzea ez da inzaila. Zuk identifikatzen duzu beharra, eta saiatzen zaren moten erantzun bat behar hori. Eta hori oso arrunta da. Gero zelan ematen diozun erantzuna behar hori, hor dago benetan lana, eta benetan prozesua. Eta askotan, ez dut igual galdetu, baina hau ideia ez da inon montauta, ez du inor sortu, ez dago beste herrialde batean, ez dabe hori lantzen nion. Eta, karo, ez lantzen badabe nik ez dut egingo. Eta pentsatzeko justo kontrakoa dela. Lekuren batean hori funtzionatzen badao. Estatu batuetan. Zuzegetik ez duzu egingo, hemengoari ja lotuta dagoan ezaugarri hauekaz, birmoldatu ideia hori apurtxo bat eta... Proiektu honak horrela egiten dira, bidaiatzen, zu bidaiatzen duzu, ikusten duzu gauza bat, ekartzen duzuena eta adaptatzen duzu. Horiek dira benetan ondo funtzionatzen direnak, adaptazio horiek, bai. Adibide asko daude. Bueno, ni aurten adibide bat, egon nintzen ikaslekin Lanzadera Valentzian, ekintzailetza eta programa batean. Eta batean neska batek esan zuen, daukat ideia eta zuk esan duzuna. Esaten badut, beste kopeteko dut, eta ez dakiz. Eta, bueno, esan nuen, hori ziur munduan tal. Eta, bueno, azkenean esan zuen. Eta zen, gazta giza esnearekin. Orduan esan nuen, itxaron, eta hori, sartzen zaren Google, eta badaude 5 aldiz gutxienez. Sukaldari batek egin zuen estatu batuetan, hori ez da txarra, bere emaztearekin, eta ez da txarra, nahiko arraroa da. Arraroa bai da. Arraroa bai, baina... Txantzakit nork erosiko dagoen hori, baina... Ekintzailearen txarra, ez da desanimatu behar horregaitik, beste ideia bat esan du, hori... Justo kontrakoa. Bai, justo kontrakoa. Justo kontrakoa, lekuren batean funtsatzen badao, zeitik ez da funtsatzeko hemen. Zigurrenek, bai, hori testeatuta dago. Bai, eta merkatu ikerketa ezinbestekoa da. Nik ideia batekin netorten badira, lehenengo edo bigarren galdera egin behar zaiena da, ikertu duzu merkatu hori, ikusi duzu ea dauden horretxaile gehiago, bezero, ez dakiz zer... Orduan zuek uste duzu beharrezkoa dela ikerketa hori, biabilitate ikerketa hori egitea? Duda barik. Gainera da, ezinbesteko pauso bat, lehenengo horretariko bat. Eta gainera gure dozunean eskatu diru laguntzaren bat, ziurrenik eskatu egingo dabe, ez bakarrik aipatzea zure ideia hoz. Jakina. Negozio plana. Lehenengo puntua da ideia, baina gero inber duzu negozio plana. Han badago prozedura bat. Bai, horretarako gaudegu laguntzeko ikaslegoari. Gure formazioen artean, ematen den oinarrizko bat da negozio plana. Zelan lantzen den eta zelan egiten den. Ze beraiek batzutan ez dakite. Normalean, labideziketako ikaslegoa izaten da oso ona bere arloan. Oso teknikari onak, baldin bada, ez dakit, elektronikari buruz baldin badaki, pilo badaki, baina gero, gauza hauei buruz, ez errez. Hor sartzen gara gu, negozio plan horrekin laguntzeko, por ejemplo. Ezinbestekoa da egitea. Bai, ziurrenik lagungarri dau, dokumentu hori, puran deket, diru laguntzak eskatzeko, dirua daukanari, normalean, bankoak edo kutsak izaten dire, eta, karo, igual azaltzen diozu zure ideia eta aurrean daukasunak, esaten du, zein ideia aparta, oso ondo, datorren astean etorri, beltatu berriro eta ja adosten dugu hau eta izten dugu ja tratua, baina, karo, aste horretan, igual, astu egiten jago, karo, izan da idatzita, lekuren batean plana eginda dezu dinozuena, plan guztia ekonomiko aldetik, hori, zenbat denpora behar dauen behintzate atateko... Jantzi behar da ondo. Gero egia da, nahiz eta ondo jantzita egon, batzutan gero ez doala ondo, hori be jarri behar da mailaren gainean. Zuk egin alduzu oso negozio plan on bat, papera dana aguantatzen dau, eta gero agian enpresa ez doa ondo. Baina, hasi behar da beti negozio plan on batekin, ondo jantzita.
Eta horiek enpresak batzuk agian mantenduko dira urteetan, baina badago enpresan bat itxi egin aldauena bere pertsena jaitsi egin dauela arazoekin, arazo larriekin. Neurtzen dugu hau, gure kasuan urrats bat programan 30% gehienez jota iesten du pertsiona, ez da inbeste, Zenbat urtetan? Orokorrean, begiratzen dugu orokorreko ratioa. Eta orduan, urratsa programa sortu dituen enpresen ratioa bizirik daudenak, 70% ia. Bale, eta zenbat urte eman beharko litzateke solan esateko, bueno, ez da txarto be. A ber, 3-4 urte jarraitzu dau. Zaila da esatea hau, ez da edu, zaila da. Bakoitza dauka bere... Bai, sektorearen arabera. Hiru da esaten dana, baina sektorearen arabera, ez? Gogatzen dut, oso sarrana zantzaz, gauza asko gogatzen dut, baina bai izan genduela gure biberoan enpresa bat, eraikin hori konstruzio arloen lotuta horrek ziren antolatu egiten zutenak gremioekin da, ezta? Koordinadores de gremios edo izeneko. Bai, horako koordinadoreak edo horako bat ziren. Nahi karrontak dira horiek. Karo, zeozer menperatu egin behar duzu, ez dakit, elektrizitate arloa edo, ez dakit, zeozer jakin egin behar duzu. Horiek hasi ziren, nahi bio batera, gero, karo, hasi zen, bere momentuan, arrakastan dira egon eban, ez dakit, erakuntzan, eta sekulako lanpilua lana. Karo, konjuntura. Orduan hasi ziren kontratatzen, ezta? Eta 2, 3, 4, azkenean guztira 5-6 pertsona bere enpresan oso posik, hainbat enpresentzako lanean, enpresa batzuk oso indartsua potentea, dragados gogatzen dut orain, eta horrentzako holan sartute horako proiektuetan, eta horiek enpresandiak ez zuten ordaintzen. Eta hor hasi ziren problematua. Ez dakit, izan ditu bere problemak, urteetan. Arazo larriekin, ze, karo, enpresa horrek atzen dut kasua zelan zen, beste proiektu berri bat aurkezten ziotela, eta hartzen zutenean lan hori horreko oraindik ordaindu barik, eta orduan hor gastu piloa dauz, zebakitzu, karo, zuk erosi egin behar duzula materiala, eta tarte horretan pentsatzen, ordainduko doztia, beste lan bat eman diate bai, ezta? Azkenean, ez bat ordaindu, bestea bez, itxi egin behar, euren langileak hauen kontra, epaitegietara, sekulako kristana guntatu zen, holako, karo, ikusten duzunean, baina, ematen da, bildura purtso bat olako ideiak edozelan bultzatzea. Burbuja hori apurtu zanean, hori dana gogoratzen dugu, posibilazki garai horretan gertatu zana, beste arloetan gertatu dira horrelako gauzak baita ere, ez dakit las navieras, itxi zirenean, edo batzutan konjuntura ekonomikal horrelakoa da, eta horrelako gauzak gertatzen dira, baina bataz beste, gauza horiek ez dira gertatzen, normalean, eta orain, eta eraikuntza da oso adibide ona ikusteko ekonomia zara dijoa, ze beti doaz aurretik. Gauzak txartu ipiniko badira, azten dira eraikuntzatik, nolabait esateko, eta horrelako gauzak gertatu baldira. Tamalez, baina ez dut uste normalena dena. Eta badago enpresarieko lan metik kanpo hasi direnak dinote, igual hasi dira Bizkaian, baina gero estatu mailan, Europa mailan, holakorik ezagutzen gero eta gehiago, porque oin internazionalizatzen ari dira, gero eta gehiago, izango duzu adibideren bat igual edu. Bai, gure kasuan txurdin hartaben hasi zen Education and Mobility, eta hori zen, mugikortasunak egiteko, ze lehen Euskal Herrian ezen egiten, eta baitan agertu zen nitxo hori, eta hortik Eskozian, Eslovakian... Gero eta arruntagoa da hori, gaur egun. Gaur egun internetari esker, oso erraza da saltzea edo erostea kanpoan, eta nolabait esateko orain dagoen diburua biziplastik dagoen buruan. Gube izan dugu olako enpresaren bat,
fabrikazio mekanikoari lotuta, eurek egiten zuten transportesan, orainten konbeior edo aldatu egin da izena, horrek egiten zuten horako zinta transportadoreak, bakizu paketeak eroteko enpresa bat leku batetik bestera, eta horako diseinu oso kuriosoak zirenak, eta honek, hasiera batean, goatzen, honek nondik etorri ziren, bere momentuan lanbideko ikastaro bat egin zuten hemen, hori ikastetxean, eta geratu ziren ez lan gabezean, baina beraien enpresentzako lan egitea zen oso, desegokia zaila, azarre batean egoazan. Eta orduan, atararen ziren enpresa horretatik, eta horiek zeukaten ez, bezeroekin harreman estua, mantendu zuten harreman hori, eta sortu zuten enpresa. Begira zelandan kontua, orain momentu honetan, ja duela urteak, saldo egiten dutela Europan zehar, Txinara be, orain zuen joango zela Alemaniara, han berton daukie delegaritza bat bebai. Kasu batzuk oso normalak dira, esate baterako. Azken urte hauetan, gero eta errazagoa da ikustea, zelan enpresa txikiak, batzuk oso txikiak, saltzen ari dira atzerrian, edo eta erosten ari dira atzerrian. Horrelako harremanak gero eta normalagoak dira. Normalagoak, ez da? Eta atzerrian eta hori egiteko, badaude, guk beti pensatzen dugu Erasmus bekak eta ez dakize, egiteko zera hori ikasketa. Badaude, ekintzailetza, bi Erasmus beka. Bata da senior eta bestea junior. Junior da enpresa montatu baino lehen, eta senior da montatu eta gero. Eta guk egin dugu ja bi. Horrelakoak. Enpresa kokatuta non dauz? Nik adibidez, ikasle batek pentsatu zuen egitea eguzkizafra instalazioak montatzeko bere enpresa. Orduan, esan nuen bat, beka gure duzu? Baietz, Italiara joan zen, eta kizu zuen, arrolako enpresa bat, eta zen ikusten, nola montatu zuen bera, ez lan egiten, baina baizik eta nola montatu zuen eta erogo betatu zen, eta hori. Gu eskatzen diegu, zure erantzunari, zure galdera erantzuteko, sede soziala eta fiskala hemen izatea. Bertun izatea, sede soziala eta fiskala. Gero izan aldute, beste beste kanpoan, baina zergak hemen ordaindu behar dute eta sede soziala hemen izatea programaren barruan egoteko, babesteko gu. Gero, mantentzen diren bitartean badaukate olako segururen bat edo? Baldin badaude zentroen barruan, biberoetan, zuen zentroan bezalaxe, zementu zuen oso bibero potente bat, horre seguru bat daukate, baina ikaslegoaren seguruaren bezalakoa da, ez da oso seguro handi bat. Baina, egiten zaie seguro bat, baina nik aholku gisa esaten diet, izateko beraien bakoitza berea. Bere seguro izateko, zebestela, bere. Karo, enpresak eurek egoteak gure instalazioetan, guetzako, ondo datorkigu, beste ikusten dabe, ideia hori benetan sortu aldala, eta adibide modun, primera datorkigu, baina, eurek izatez, normalean ez dabe gure egon. Azken finean ikastetxe batean sartuta da, eta bakoitza bere enpresa da. Gure dau, bere instalazioetan egotea, eta ez lotuta gure erinkuntzetara. Ematen dau, enpresa txikiago edo txarragoa dala, beste itxura txarra ematen dauela, eta bai alde egiten dau. Baina jakin dezatela, nahi baldin badute edo ez badute beste aukerarik, enbetik egin aldutela lan. Baina, bere intentzioa izan behar da, ez lan egitea emetik baizik eta bere ametsetako bulegotatik edo... Zer eskotan zeila da, ez dakit ondo dagoan esan da botatzea mendik. Zer da oso gustora, ez da zer askorik ordaintzen, euren kudeaketa kontuak lantzeko daukie primera, baina gero igual... Baina, biberoak daude pentsata bakarrik epe laburrean. Ez bakarrik, ez hemen bakarrik. Edo zer bibero mota, edo non?
baina, bueno, a ber, guk inoz pentsatu dugu, hau, enpresa honek usten badugu kanpoan, bitxe egin beharko dago. Orduan, momentu horretan, esatu dugu, luzatuko dugu apurtxoa gehiago, azkenean, igual batzu luzatu egiten dira larregi. Salbuespena bada, baina orokorrean, Big Bizkaian adibidez oso bibero importante bat dute Zamudion, baina hor urteak daude zenbatuta. Behin pasata urte horiek, joan behar zara zure kabuz funtzionatzera. Guk institutuan adibidez egiten dugu kontratuak edo hori urteko epea. Lehenengoa da, hori, enpresa montatu baino lehen, eta gero, ja montatuta gero. Osa, gienez 2 urte. Gero, gehiago, geratzeko, balio erantzia behar da institutuan eta enpresa. Haidez, itxalditara etortzea, edo amankomuneko lana, edo... Printzipioz biberoen esan nahia, bibero hitza, berak esaten dau, ez? Bakarrik laguntzeko hasieran, eta gero ja, ondo baldin bat joazte, egin kabuz, ibili behar dira. Hori horrela da. Gero beste kontzeptu bat egoan hortik barne ekintzailetza hori, sarri askotan gure ikasleak, gehiengo guztiek, oan egiten dira beste baten gana lanera, ez da? Oso hitz interesgarria, barne ekintzailetza. Danok ez dute zertan enpresa bat montatu behar. Lan egin aldute, era ekintzaile batean, beste enpresa baterako, problema barik. Hori be bultzatu behar da. Bueno, agian sentsibilizazio jardunaldi horietan ez da lortzen azken finean enpresak sortzea, baina bai lortzen duguna beste puntutxo bat ematea hori da, zure lanari. Joaten diren enpresetara, hor berritzaile izena zarela, ekintzaile izena zarela, bai. Gure sentsibilizazio saioetan, 3 lurraldetan egiten ditugunak, beti gordetzen da saio bat, edo erdi saio bat, barne ekintzailetza sustatzeko. Beti, porque oso lan hona egiten dute batzutan, enpresen barruan, ekintzaileak direnak. Genetikoki, edo landu dutelako kualitate horiek, edo... Gero, beste galderatxo bat nukan hemendik apuntatuta, batzu ja saltatu egin dagoz, baina orain teknologia barriak, orain sortzen ari diren teknologia barriak laguntzen da enpresak sortzen, ala hori, ez dakit, erreminti modun baliogarria da. Gure programaren barruan dedikatzen dira baliobide asko horretara. Gu daukagu programa bat, ekin, izenekoa, 3 lurraldetan egiten dana, diputazioarekin batera, 3 diputazioekin batera, hemen Bizkaian deitzen da provider, baina Gipuzkoan eta Araban bai lantzen da. Eta hor, saiatzen ari garena da, ekintzailetza teknologikoa eta berrikuntza sustatzea, nola bait. Edu ezagutzen du oso ondo programa, ez? Claro, lehenengo partean egiten da saioak, teknologikoak, denetarik, dronak, blockchain, fabrikazion dimentsuak, ez dakize, bueno. Eta gero ja, azten da ja lehiaketa bat, eta izan behar da, enpresa ideia teknologikoa. Hori da. Eta aurten 8 finalista izan dira, eta 8 horretatik bi Bizkaian, provider egiten da bakarrik, eta 2 horretatik Andramarikoa dira. Bata da SolarJig eta Uzki Zafrak, eta bestea... Bai. Hori gauzatu da, badakigun hori izango den irabazle? Ez dakigu ezer horrendik, ekaina jakingo da. 2 aste barru izango da. Bai, defensa bai, baina gero... Ia lortzen duzu ezela. Bai, sorte hon. Egia zan hor daukaten hor Zamudion daukaten, ez da? Daukaten erikuntza horretan Business Innovation Center, esan nahi du BIC. Hori, lehenkoan begiratzen egoen, hori izina nondi dator. Ingelesetik. Bizkaia, pentsatzen eban bezala Bizkaia eta business. Jende asko pentsatzen du. Ez leban topau, Bai. Egon da nau, nire hor ikusten egon da. Eta beti nazten da BIC eta BEC. BIC eta BEC. Zuk esaten duzu BIC, beste apetze du BEC, eta alrebez. Bai. Business Innovation Center. Hori da. Eta hor saiatzen da bultzatzen berrikuntza enpresa... Hori da, berrikuntza teknologikoa, porque enpresa bat sortzea zaila da, baina ja, berrikuntza teknologiko bat gehitzen badiozu, arez zailagoa, orduan... Bai, ez dugu aipatu hemen, baina hainbat enpresa sortzen dira arruntetan dinote hemen, ez dakit, 3 pertsonaren,
zenbat ileapaindegi sortuko dire, urtean 2-3 ez dakit. Bai, bizpa 3 fijo. Bueno, sortu eta bai itxi. Bueno, gure kasuan ez dira izten hainbeste, gune urtzen dugu hori eta esan dizudan bezala, zerbait egiten dugu ondo, porque iraupen tasa daukaten nahiko interesgarria, gure urratz bat enpresak. Esate baterako, ez dakit, nik hori, azken finean jakin dakigun, 2 urte, 3-4 urte ondoren sortu diren ala ez. Ja ez dugu izaten harremanik. Bai, dinamizatzaileak normalean egiten dute hori bere lana oso ondo, orokorrean, denetarik egongo da, baina oso ondo egiten dute bere lana, eta lehenengo ikasturtearen trimestrean egiten dutena da deitzea, bere enpresa guztiei, eta ikustea ea bizirik jarraitzen duten ala ez. Bai, ez dinot hori, dinote, nago pentsaten nire kasuan, edo gure kasuan, ez da? Guk hemen ematen dugu irudi pertsonaleko ikasketak, ez da? Bai. Erdi mailako siglo batean, mailako gadoz, baina, bueno, kasu honetan, horrek sortzen dabez ileapaindegiak. Hori oso arrunta da. Bai. Lokal bat, jartzen duzu 3-4 ekipo eta nahiko erraza sortzeko. Holakoak nik uste sortu egiten direla eta ez garela kontuatzen. Sortu egiten dira, igual 3-4 urte barru, edo goten dira lanean ez dakit zein tokitan, eta azkena esaten da, bueno, hain zaila ez da, eta zer ikasi neban bere momentuan egien, edo hainbat txapa ondoren, bagizu, igual aukera eguala, ez da, eta horiek, ez dakit nik horrek... Bueno, horretarako gaude gu, hori da gu ondo egin behar duguna. Egin aldan jakiteko ia, azken filan zenbat, Gerta daiteke guk ez jakitea, gure zentruko ikasle edo ikasle hori bat, enpresa bat sortu duena, gerta daiteke. Zestu, horretarako ez du deitzen, Baina lana ondo egiten bada eta urteekin finkatzen baldin bada dinamizatzailearen figura, ze hori behin importantea da guretzat, hor sortzen da harreman bat ikasleekin, eta ikasleak gogoratzen dira zutaz, eta etorten dira, edo fulano, edo gogoratzen zara nita, duela 5 urte ikasi neban hemen, eta oin jarriko dut negozioa, eta badekizu lagunduko didazula, porque lagundu dituzu beste batzuk, orduan nibe, hori gu saiatzen gara fomentatzen. Batzuk eskapatuko zaizkigu, bai? Baina gure helburua da hori ez gertatzea, gertaiteke. Bueno, horretarako daukagu, institutuetan daukagu horretarako zarata plana. Eta zarata plana da gero gogoratzeko, hombre... Hori da. Edu oso ondo egiten du bere lana, ez? Horrelako ikasle horiak etortzen dira bere gana. Atatzen duzulako ez bakarrik ekintzen etzan beste inguru askotan bebai atatzen duzu zaratazko. Bai, bueno, ez dakit beste galderaren bat edo dagoan hemendik. Bueno, gizarte berrikuntzaren arloan askorik ez dugu berbarik egin. Bakarrik teknologia sartuta bai dago, baina gizarte ekintzailetza horretan... Berrikuntzatik etortzen da gero ekintzailetza, lotuta daude bat eta bestea. Eta gure kasuan, edo institutu ia guztietan bat ditugu proiektu berritzailea. Orduan jorratzen dira teknologia berriak, eta gero hortik ekintzailetza joaten dira, azken finean da amankomuneko... Hori da, sortzen duzu horre salsa bat edo ekosistema bat, eta... Eta gure irakasleak parte hartu dute proiektu horretan, orduan azkenean da gurpil zoroa. Ez dakit besterik gure dugun aipatu, nik hemen amaitutzat emango neuke kontua. Gustora egon gara, ez? Eta eskerrik asko gobidatzearengatik. Zebakit, normalean dolako marroiak, esan behar dire. Baina gustora egon gara. Gustora izaten dira, beste batzuk ez horremeste. Mila esker. Mila esker.